Nuestra siguiente ponente es... Urrengo izlaria Clara Grima maitea da, matematikan doktorea, Sevillako Unibertsitatean, irakaslea da berta, matematika aplikatuko atalean, divulgazio batzordeko burua da une honetan, berserrak idatzi ditu, Klas Matematikaz da konpainen, besteak beste, la 2 katean ere ikusten dugu, una matematika bienea berte saioan. Sinesgarritasuna eman nahi die matematikariei berak. Txalo bero bat. Arratsaldeon, no lo he dicho bien, Arratsaldeon, buenas tardes en euskera, que no sé si me ha salido bien. Bueno, pues soy matemática y vengo a hablar... Matematikaria naiz, matematika ez hitz egitera nator. Matematiken inguruan, beste diziplina batzuekin gertatzen den bezala, txikiagoa dira fisika, kimika, dakizuen, biologia, tira. Bueno, broma da fizikarena. Matematikaren inguruan daude, egon dira, eta egongo dira beti, zenbait uste, zenbait adierazpen, nun matematiketan oinarrituta, jendeak erabiltzen duena, hola, ukazina dana, ni Clara Grima dut izena, eta orduan jendeak esaten dit, abizen horrekin matematikari izan behar duzu. Humorista oso onak ditugu, herrialde honetan, eta orduan bereik esaten dute matematikak, benetan horrosoak direla eta ozkia ematen dutela horregatik Clara Grima. Ez da egia matematikak oso ederrak dira. Eta serio esango dizuet baita ere, ez dudala inor ezagutzen matematika gustuko ez dituenak. Denok ditugu gustuko matematika, baina batzuek oraindik ez dakite. Ze uste dute matematikak kontuak egiteko balio dutela, hori autonomok egiten dute, ez matematikariek. Baina konturatzen direnean benetan zer dira matematikak orduan esan dute, bai, hori gustuko dut. Ikusten? Tira, beraz, nire abizenak ez du zer ikusirik nire ofizioarekin. Beste esaldi bat erabiltzen duguna, ez gauza sinplikatu nahi ditugunean. Gai bati buelta gehiagi eman nahi digunean, bi puntuen arteko distantziaren laburrena lerro zuzena da, hori esaten dugu, eta kitxo. Eta badirudi hori ere argudio matematikoa dela eta ezin dela eztabaidatu. Euklidesen garaian, eztabaida ezina izango zen, jakina, ze orduan oztopo gutxi egongo ziren, eta Kristo aurreko 3. mendean hiriak ez zirelako horrelakoak. Baina postari ez datorkie oso ondo teoria hori, ezta? Hala ere, saldioikoena hauxe da. Ez horrela pontifikatzeko erabiltzen dugu gainera, eztabaida ezina dela esateko, tira, hori matematikoa da. Matematikoa delako ezin da eztabaidatu. Tira, badira zenbait gauza, eztabaida ezina direnak, eta horrek maite mindu ninduenik matematikarekin, ez? Legen alda ezintasun hori. Sol hori, tildea, azentua, jarri edo kendu egingo diote. Bueno, hori gizakien kapritxoen arabera gertatzen da, gerrak ere bai, baina 7 zenbaki primo bat. Eso sigue, ¿verdad? Pero, sin embargo, no todas las matemáticas son así de eternas y de... Baina matematikak ez dira alderdi guztietatik erreparatuta hain, biribilak ez da, hain sendoak. Matematikek bizitza hobetu egiten digute, matematikek soilik egiten dute hori, baina ziurgabetasun maila handia dute, baina hala ere funtzionatzen dute, ez? Fisika kuantikoak egiten duen bezala naiz eta ondo ulertu ez. Aplikazio asko dauzka matematika gure eguneroko bizitzan, baina ziurtasunik gabe egiten ditugu, funtzionatzen dute, hori bai, laguntzen digute, baina beti ziurgabetasun maila handia mantenduta. Uste dugu balioko digula, baina ez daude ziur. Aurrera jarraitu aurretik, liburua gomendatuko dizuet, denok irakurri beharko genuke. Annabel Forterena, Cómo sobrevivir a la incertidumbre du izena, nola ulertu estatistikak. Ze klase politikoak hori ez dara oso ondo.
behar bada ez dakite estadistikarik edo behar bada manipulatu egiten dute, baina, bueno, ez dakit zer dan, baina ondo etorriko zaie liburu hori irakurtzea. Matematikaren aplikazioetako bat, naiz eta horrela ikusi ez, diagnosia izango litzateke. Mediku batek nola egiten du diagnostiko bat? Gu dano gara gizakiak eta probabilitateak erabiltzen dira diagnostikoak egiteko. Ikusten dira sintomak, kasu batzuk aztertzen dira, eta orduan esaten du, bueno, probableena edo litekeena da, hori, hotzeri izatea, edo zer ez eukitzea, urduri egotea, besterik ez, estatistika erabiltzen da, beraz. Eta aplikazioetan ikusten ditugu, adibidez, inteligentzia adimen artifiziala, nola laguntzen duen horrek minbizietan, ez da? Bularrekoan, pankreasekoan, eta bar, horretan laguntzen ari dira estatistikak. Google da, daukagun tresna garrantzitsuenetako bat egunero. Zer da? Probabilitatearen arabera funtzionatzen duen tresna bat. Ziurrenik horri alde honetara joango zara, probableagoa da hori egitea eta bar. Baina nik aipatu nahi nuen sinesgarritasuna nola ekar dezakegun matematikara. Ezagutzarik gabeko demostrazioak izena jarriko genieke. Matematikari batek ez dauka zertan bere iturrien berri eman, kazetarek egiten duten bezala, edo galde genezake, nola frogatu zerbait horrela dela hori erakutsi gabe. Alegia, zuk sinisten zerbait badaukadala, baina erakutsi gabe, ez? Insinuó, pero no enseñala. Alegia, hor dagoela dirazi, baina erakutsi gabe. Ez dakit, amak esaten zuen, baina ez daukat oso ondo gogoan nola esaten zuen. Ze tresna dauzkagu matematikariek frogatzeko badaukaguna informazio bat, baina informazio hori erakutsi gabe. Esan bezala kazetariak erabiltzen dute. Hori egiten dute. Notiziak, albisteak ematen dizkigute, guk sinetz egiten ditugu, iturriak konprobatu gabe. Hemen voluntario bat beharko dut. Pela ez konbentzitu dut, denbora gutxi baita okatere. Voluntario jardun dezan. Gira ze gauza politak egarri ditudan. Baina tapatuko izkidu, ez dizut inoiz zalgati zoaz iesi. Azkar egingo du 3 minutu besterik ez baititut. Jarri hemen. Ai, entzun. Ez diazu entzuten. Zerbait ikusten duzu? Ez. 2 gauza ditut hemen. 2 objektu. Berdin-berdinak dira, forma bera dute. Forma geometriko bera dute, pixu bera, testura bera, ukitzean ez duzu inolako alderik antzematen, baina berari frogatuko diot kolorez beritakoak direla ikusi gabe. Ukitu 2 objektu hauek, berdina dira, ez? Alderik sumatzen duzu? Javierri frogatuko diote, kolorez berdinekoak direla, baina kolorek ikusi gabe. Jarri eskuak atzean nahi baduzu. Nahi baduzu aldatu ditzakezu, esku batetik bestera. Bai. Jarri eskuak atzean, bizkarratzean, eta nahi baduzu aldatu, edo nahi baduzu dauden horretan utzi. Ez dituzu aldatu, ez da? Egin berriz ere. Jendeari begira, ikuste zer aldatu duzun ala ez, orain aldatu indituzu, ez da? Eman berriz, egin berriz. Bai, orain berri aldatu dituzu, hasieran bezala daude orain. Eta orain ez dituzu aldatu, hor utziko dugu. Kolorez berdinekoa direla guzti duzu? Bai, zergatik. Bai, asmatu duzulako, ez da? Ez da oso litekeena, nik asmatzea aldiro. Hau ez lau aldiz egiten askoz gehiagotan egin behar da. Zein da probabilitatea? Nik hori asmatuko dudan probabilitatea. Erdia, erdi bat.
lehen aldian erdi bat, bigarrenean batzati lau, zenbaki ez zaizkit oso, zenbaki genen nahi ondo moldatzen, alegia, zenbat eta gehiago errepikatu, probabilitatea are eta gehiago jetxiko da. Eta orduan, berak esango du, zerbait ikusten ari da, ze etengabe asmatzen ari da. Horri, deiten zaio, sinesgarritasuna, eta gu deitzen diogu ezagutzen ez dugunaren bi koloreko eskutoidea geneukala hori sinetza dezidiot. Ez du ez derrikasi, baina sinetxe egin dit. Informaziorik ez du jaso proba horretan. Bi eskutoide kolorez beritakoan ditula jakiteko. Hori da nik eman nahi nion informazioa. Hori da, ezagutzarik gabeko demostrazioak ziren horiek. Eta Xafira Goldwasser ezagutzea nahi dut. Munduko kriptografiako buruetako bat da bera, aditua da gai honetan, eta hemen Javierrekin tarte atsegin bat pasatzea ze gain, berak ez hasi gabe, prozesu horretan, aplikazio asko ditu, adibidez, banketzea juten ganean, bankuari gure bizitza kontatu behar izateko, mailegua behar dugunean, zeratik esan behar diogun, non lan egiten dugun, noiztik, non dagoen enpresa, non bizitzara zenbat jende biziten zurekin. Eta beste zerbait ezagutzea ere gerta daiteke, bankuak ez du hori behar. Jakin behar du bi eskutoide dituzula kolorez horietakoak. Eta hileko laugarren edo bosgarren eguna iristen danean, 600 euro izango dituzula maileguari aurre egiteko. Hori garatzen saiatzen ari gara. Beraz, aplikazio nahiko interesgarriak dira. Alegia, zu jakin behar duzun gauza bakarra da, ni pagatzeko gai naizela, eta punto, besterik ez blockchainen erabiltzen da. Eta kaptxak ere teknika hori erabiltzen dute. Froga ez zu, ez zarela robot bat, berak ez du ikusten zu pertsona bat zarenik, baina gezian nun dagoen ezin dezake jakin, eta orduan, filatu egin behar du, pertsona bat zera asmatu duzulako. Ez da bat ere probablea, ez da litekena. Makina batek galdera hori erantzutea, edo nire ikasletako batek. Besterik ez hori kontatu nahi nizun, eskerrik asko.